Ibai Zabalek babesten du. Argazki bilduma! Aspaldi ikusi gabe! Ea? Astoa txikia zenekoa! Asto txiki ze polita zelaian bazkan, ara! Zenbat azenario ateratzen zituen baratzetik, hartuta zaska, jan egiten zituen. Ai, ama! Sator txiki! Ara! Zelaian jolasten! Zulo batetik sartzen zen eta auskalo nondik ateratzen zen, etzenekien inoiz nondik aterako zen. Ze jolas polita. Bihurria, Oi. Eta hemen, toki-kliki asmatu nuenekoa. Asmatu edo nahi gabe, baina asmatu egin nuen. Zenbat aukera ematen dizkigun. Ona. Ez da... Peru bisitatzera joan ginenekoa, ha? Ai, ze oroitzapenak. Eta hemen... Ai. Eneko eta Nerea. Oi, ama. Ze momentu polita hura ere. Zema gauza politizitu izan ditugun hauekin, Ai, mundiala. Eta toki-kliki, nora nahi dugunean. Oso esmakuntza ona izan zen hori. Esango nuke? Egia da esaten dutena, Maitasuna dagoen tokian, familia bat bizi da. Eta hori gara gu, familia bat. Hori bezala, ez? Tango iritsita, 3 dira. Ea. Zo batean, familiak, pinguino familia bat, ara. Pinguinoen etxeko 2 pinguino desberdin xamarrak ziren, Roy eta Silo. Ez zuten denbora gehiegi ematen pinguino emeekin, eta pinguino emeek ez zuten denbora gehiegi ematen haiekin. Haien zaindari jaunak 2 pinguino haiei erreparatu zien eta pentsatu zuen, elkar maite duten onbait. Ara! Zela sainagoen. Urbi, etorri pixka bat. Satorrek nire eszenarioa jandu. Eta zuk nire lorrina zapaldu duzu. Baina nahi gabe izan da. Naita egin duzula ikusi dut. Ez dut naita egin. Urbi, mesedez. Ba, esaten nuena, hori, lasaitasuna. Banoa!